Kaixo lagunok, eta... Alako batek emukitzu tiroi batek, eta ere kusiko zu. Hor lagunak inorra gorra. Jauziko jadana. Kaixo txorien... Kaixo iteli, ze moduz? Gotxu ikuste zaitu. Bai, gaur energia zetorri naz. Bitxo, aste artea da egun bat jendeari... Nik, aje txarra izate dut, aste artetan, astelenetan baina. Bai. Ez que nik uste kontrakuan ezela, ze nerako astelenak izaten dien, nire egun gustokuenak. Jendienako izaten da kontrakua, baina niri, bai, hola, nastia, indar berrixekin nastia da, gustotan jatzen. Sasoi batian zan gure jai eguna, hostaleritza munduan bizi izan garen ontzako, igande arratzaldea eta astelena izaten zen jai eguna, eta astelenak egia esan, bakarrik ibiltzeko eta ondo zegoen, inor zenduen aurkitzen, baina, sasoi batian asko madite genituen astelenak, eta gorratu genituen, hostilak. Baina, gauzak aldatzen da. Korrekto ez. Jende lana egoten zen hostialetan. Gaur etorri gara, klasikoen egunarekin, eta ingo du klasikoa, nahiz eta iaz egin genduen, baina berrio, ze azkenean, esaten du, ekartzen dugu klasikoa, eta ero, bersio bat, antzeko zerbait egiten dugu. Eta gaur ekarri dugu, Euskal Herrian, ez dakite, inflexio puntu bat egin zuen errezeta, ez? Arzaken itxaskabra pastela, eta guk gaur, lagungarri moduan maionesa edo zer jarri aldio, baina, betetzeko garai batetako klasiko bat ere, saltza arroza jarriko dugu. Josona. Baina, saltza arroza benetako, ez batzuk itxen dabe, maonesia da, ketxupa, naztu da, ala, saltza arroza zuretzako da horista. Haurek arri oso originala. Nik, hau Juantxu jatetxekoa egiten genuen, esan, da hau zan goizean lehenko gauza egiten nabena. Zuk akzinua dakotu Juantxu jatetxean, Ez, baina... Hango, errezeta sorti, atara zaben ondo, ez bekina. Kontua dan, desente inuela lan, eta bai izan zen, nire lehen hasierakaen nahi nituen. Da hasieretan gauzak ez da izu ondo iltzatuta geratzen. Itxizuen aspaldi. Ai, pena. Eta hemen di musua gainera, Larruzea familia guztiari, duela hilabete Aitor euren semea hil zan, eta hemen di musu handi bat bialdu nahi diet, eta Asuneri, Juantxuri, Andoniri, Iruneri, eta etxeko guztiei, eta bereien omenez, saltza arroza hau, eta zuen omenez, gaur ingoen, itxaskabra hau. Nola egingo duan? Lapiko batean irekiten jarriko du porrua, zenarioa eta kipula. Itxaskabra sartuko ditu hor, eta irakiten azten danetik beste 5-10 minutu egiten izango ditu. Mamurtu eta naztuko ditugu esne gainarekin, tomate saltzarekin eta 5 arrautzarekin. Horrelako moldetxo batzuetan sartu, eta labean 160 gradutara, 35-40 minutu sartuko du. Bien bitartean saltza arrozengo du, eta itxaskabra egin da dagoenean, saltza klasiko honekin, dastatuko du. Garai batean, jatetxe guztietan zegoena, eta gaur egun oraindik, jarraitzen da, nik uste batez be gabonetan eta holan jendiak sarrerarako eta jartzen dauen gauza bada. Ez jatetxenetan ez dakit, baina nik uste gabonetako horrek, baskaixetan eta aukitzen dabela, igual partekatzeko lehengo, urdai espikoa, kroketa batzuk hau izeten da, ez? Txangurro pastela edo kabrarroka pastela, gero holan saltza arrozakin, eta holan menu klasikotara basoiez, nik uste jarraitzen dela. Hori batez be gabonetan nik ikusitza daukat, hau da, azkenean, esaten da, hau guk Parabereko markesa aipatzen du, behin baina hoieotan, eta Parabereko markesa bazukan horre errezeta bat, zala lehatz pastel bat, eta Arzaken 1971 urtean, buelta bat eman zion errezeta honi, eta atar zuen itxas. Baina, itxaskabra beti izan da, holan, aragi bat azurra dauzka, eta jateko jendeak ez zeukan, holan, maitasun askorik ez zion, baina egia da, zapore aldetik, eta arrain sopan, eta inoiz falta ezin dan arrai horietako bada, itxaskabra sartu zion, eta sartu zion, hortik, bere fama lehenago basan ezaguna, baina hau bai izan zen, hor puntu bat markatu zuen, errezeta, eta gero, laro eta bederatzean eman zizkion hiru Michelin izarrak, eta gaur egun arte, oraindik. Mantendu ditzu. Hori zaila da, mantentzia gero. Zaila, hori da buruko min bat, jentea, bakizu sukaldari askok, hartzen dituzte izarrak, eta oparik ez dituzte nahi, presio handia da, azkenean, beti egon behar zara hor, mantentzen, azkenean mantentzia bai, zaila dela. Bai, da gainera, esaten dago ez, txarragoa dela, imaginau, bat irabaztia da gero galtzia, azkenean ez aukitzia baino, azkenean gantzatzen dago jendeak ez, horre ikendu indotzi orduan ez da hainona da, horrek ez dauka zerikusirik, ez da kalitatian asuntua ez, orduan, horre bai. Nik horre zautu ditu lagunak, Michelin izarra dutenak eta galdu dutenak, eta esan dute, bitxu gure,
jatetxea berdin jarraitzen da, ematen eta dena berdin, eta ze lasaitu hartu dugun, eta egia esan, orduan jenteak, ze azkenean nahi eta nahi ez, Michelin izar bat izateak jenteak erakarriten du, ez? Jentea gida horietan begiratu iten du, eta sartzen da, baina, gehiago izan, guri funtzionatzen diguna beti funtzionatu izan da, ahosagoko. Ahosagoko, eta azkenean, sari horrek aukitzen da olako prestigio bat edo, ez? Baina guk hemen Euskal Herrian zenbat eta zenbat jatetxe ditugun, naiz eta Michelin izarra ez izen, goi mailako jatetxeak diela, eta bai merezitxakoak. Beraz, bueno, hori, erreferentzia moruan hartuta holan jatetxe batera jurosu batea, ondo, baina bestela, gu ez gara nekatuko, Patri esaten, Alberto eta biok, juten gara txiloekin daukera izan dugu Frantzia eta hainbat aldiz juteko, eta Michelin izardun jatetxetan jandu. Ondo jan izan dugu. Bueno, gidan gu edalako orduan, hango jatetxe igual ingotze zari gehiago emon. Beti esaten da, errestasun handia ematen dela han, hori sukaldaritza munduan, holan gu sukaldarian artean, asko esaten den gauza bat. Pikea da. Ez da pikea, baina han errezago da hola, eta egia esan, hemen baduzkeula jatetxeak, maila berdinekoak eroan hango altuagokoa baino, eta Michelin izarri gabe. Baina, bueno, zuek jun zaitezte gure jatetxetara, Michelin izarra izan, zein ez izan, eta kontsumitu gure jatetxetan. Bueno, hemen, esan dakoa, barazkia sartuko ditut, honek irekin aldi bat emango du, ja, barazkien zapore pixkat hartuko du, eta gure itxaskabrak hor sartuko ditut. Nik errezeta honekin duda handi bat izan du beti bat. Nik ustele hitz ikasi genuen, eta bueno, gaur aurten budinak eta ditu, eta budinak gero labera, eta beti erakutsi ziduten, temperatura altua sartzen baduzu, budinetan da, flanetan, holan pinporta zulotxoak ikusten baituzue. Bai. Hori da, gaizkin dala, irekin egin duelako labe barruan, eta hori ez dago ondo ikusia. Orduan, inbar da beti temperatura, 150, 160 gradutara, eta denbora pixka luzeagoan ero. Arzaken errezeta hau, bere liburuetan, eta berak idatzi duen toki guztietan jartzen du. Ordu eta laurden, 225 gradutara. Hori asko da. Exagerazioa, eta nik zadu, arzakek hau txantxetan sartu. Hori da, ez da posible, zer ikitxean indut, eta... Hori da, jendiai esko pixatzeko da, horregatxe mandatzaitxu hiru Michelin ezar, jendia joten dago gero ez da gehiago jatetxera, zezaten dago, jo, betxu. Bere liburu erosi dut, ze jatetxera joan nintzen. Proba inauen, gozu ez hauen, hau, etxien gurote itxia, ez jaturten, eta orduan, da, estrategia da. Baina, gero ni nahi eta interneten sartu nahiz, ez? Zuk hori indozu txorieneko errazta liburu bakin, hori zinun? Zerrein. Errazatako lan, txarto jarri nahi txan, gero jendiak txorien ikusteko. Bakuseatik, ezin zan, ze dagoeneko telebistan emanda zeuden errezeta horiek, eta aurkitzea ITB nahieran sartuta, aurkitzeako aukera bat zegoen, eta ezin nuen tranbarik egin, ero hobetu, ero esan, hau horrela ingo banuke, ez, berdin untzi behar izan dituen. Gero egia da, zare, sartu nahi nahita, eta zu jartzen duzu, hartzaken itxaskabra pastela, eta pila bat daude. Bai. Inok ez ditu egiten bere denporetan. Ez. Jende guztiak badaude olako blog pila bat, eta zurea moduko olako horriak eta jendea sukaldean debiltzen dana, badenetan agertzen da hori. 160 eta 180 gradu bitartean, eta denbora normalean 30 minutu eta 50 minutu tartean aurkitu izan du. Beitu. Baina ez dut aurkitu inor, 225 gradutara ordu eta laurden, inok ez. Juan Mari bai. Harrapatu zaituzte. Harrapatu zaitxugu bai, zuzendu izberrazetia. Ez dakit, egia esan ez dakit, egia da, egiten baduzuet, temperatura altuan, ni gomendatzen dizuet, aluminio papera gainean jartzea, zebestala olako geruza gogor bat eta egin zaio gainean, eta ez da atsegina. Orduan, aluminio paperarekin estalita, baina horren beste denbora, ez dakit, ni uste dut irekin ingo zuela hor barruan. Baina, bueno, nor naiz ni? Juan Mari Arzaken ondoan, eta bera liburuetan horrela jartzen badu, izango da, horrela egiten duela. Agian, beste danok, beste sekretutxoen bat izango du. Bueno, Kabrarroka, hau da, arraina, izten da, normalian, ur gazixan eta bizi izan dana, bizi da, behitxu zelako, desberdintxasuna. 10 metrotik, 500 metrotara. Beraz, hor badau desberdintxasuna, ez da berdina 11 metrotara bizitzea, edo 500 metroko sakonera daño iristia, beraz, hor badau. Patrik, izakia bezala. Ni mendipuntara juten ez da, ez datzuk ondartzara. Batzuk 1500 metrotara eta beste batzuk 0 metrotara. Baina, Kabrarroka be hori biltzen da, ez? Tarte horretan, beraz, igual udan joengo da gisa hau sartuko da, gero, igual udan joengo da
Itxas aspira, ez? Holan, freskotxu hau egotera, da gero, neguen atalako da beruen gatxik. Bueno, ba hor egoten da. Eta normalien egoten da oso geldi. Ez da asko mugitzen, ze bai, ez da oso igerilari ona, baina posoitxua danez ez jako inobez urbiltzen, ze beste arraientzako dauzka arantza batzuk posoitxua diena, orduan horrek babesten dotza, ez? Eta... Hone gainekoa, moztuta dauzkanak, nik ikusi ditu jendea jatetxetan da garbitzen, nahi gabe sartu, eta ez da pozoitzua esateko mariatu eta ez, baina infekzio potoloak egiten dira. Bai, gero diko eskua pustuta, da igual, egun pare baten edo ezingo zu eskuakin ese zein, ze, pozoia dauka, ez? Eta horregatxik, nik normalian etxien, ondarribiko nire familixak, arrantzalia di, eta hau dugu saldarako, ze saldai emoten dutza horako sapore, kristoneko saporia, orduan saldarako erabiltzen da, eta hori neguen, horretako, baina gero garbitzeko da, gero hemen... Nik arrain soparako erabiltzen du bakarrik. Bai da, erakutziko zuen zigorrek, garbitzeko hori, horrei aragisa ataratzia hori bai dala lana da artisau lana, Pazientzia eta lasai, kontuz, eta hori bai, atera lehenago erregabe. Hemen, gero, hau klasikoa, tipikoa da, horrelako budin luzenga molde batean, handi batean egitea, eta beti, horietan, espara silikonazkoak guk hauek gero banakakoak ingo ditugu, baina ekarrizkizu etolakoak. Beti inbertsaiona da, gurina igurtzi ondo, eta gero ogi birrindua. Eta horrekiten diolako gerusatxo bat, gero ez da nahi itxasten, Orduan, hauei, emango diot, eta ingo dituena, gutxi gora era hemen aterako dudan neurri honetatik, aterako zait, 6 molde horiek betetzeko, eta beste 2 horrelako metaleskoak. Eta holan, espadukazu silikonazkoa, hau izango zen, erabili beharreko prozedura, Gurina eta gero ogi birrindua. Oso ondo. Ogi birrinduak ero eman gotza, igual puntu kurruskari bat bai, ez, edo? Ez aio geruzarik geratzen, ez aio geratzen. Bakarrira ez itxasteko, geruskako holan, ez ebi itxasten. Ez, holan ez. Beitu, eta holan tak, kendu. Eta gehiagizkoa, golpetxo batzuk holan, baitekiro. Irina jarten dozu moruen, ez? Eta hemen, txak, beste bigarren. Kabrarrokan hori zaporia, ez, hain berezixa da, kabrarrokak jaten dauen agatik. Moluskuak, beste itxaski txikitsuak eta horrek ematen dutza, bere zapore... Bere zixa, ez? Azkenean nik uste dut badaukala saporia... beria. Hori bakariz. Beria, niria ez ditu puskarra botatzen ni bezala. Eta bai, proteina asko daukala, vitamina pila bat, fosforoa, potasioa... Berez, bada elikagai orekatua eta ona. Eta nahi baduzue, ohitura esan dagoa, Patrik esan dagoena. Normalean salda egiteko, ero errezeta egiteko erabili alda. Plantxan ero labean erreta ere egiten baduzu oso goxua da. Orduan bai, eskatu arrandegien irekita, gero etxean hartu beharko dituzue, pintza horiek arantzak ero ezurrak entzeko horietako batzuk, eta atzamarrakin joan ekutzen, eta mordoska badauzka, baina egia esan gero, plantxan eta zaporetsua eta oso goxua da. Jatetxetan da gutxi ikusten da gehien bat, garbitzeko garaian ematen duen lanagatik, eta hor, ibili behar zailako arantza guztiak kentzen. Hori meditazio moduan da, ez? Sukaldera sartu, ardotxoko bat hartu, horako musika, guztetan gatzun musika bat jarri da, hori bili garbitzen da, horrek eman gotzu bai, gero lasaitxasuna. Edo ez dakit. Arrain pozoitxuen inguruan, nik ez dut ezagutzen arrain pozoitxurik. Hau, kabrarroka, bai, gero zigorre komentau zen bai, Japonian badauela... Globo arraia, ero hori ez, emotu dutzuela jatetxe batzutan, eta bizula ziurtagiri berezi bat, hori garbitzen ikasteko, ez? Ze azkenean, manipulazio bai zaila da. Gero badu bezat, manda arrainan ikenak isen, pozoitxua zala, ni manda arrainekin igeritakoa banaz, olako esnorkela itzen eta... Zuretu da zaude? Ez, Indonesian, olako, itxasontzi baten eta eskursio bat itzen, sartzen ziren da, hor zauzen manda arrai pila, baina zu sartu da eurak izutzen ziren segitxuan da, ies itzen zabien. Horregatxik, nik entzun dutenean, mandarrain batek, hil zauela kasetari bat zan? Hau zan, kasetari bat australiarra zan, bera zan horrelako dokumentalak aurkezten zituen animaliena, eta bera zan oso... Ausarta. Eta bai oso, baina oso espresioa, muizu zan da, kokodriloa eta... Frank hori baino, exageratu hau. Orain dik gehiago, baina... Orduan merezitxakoa igual. Nik uste dut arraia, ibiliko zan onduan, kokotan, koskobiloak ekutzen, eta holako mandarrai batek, bere zistatu egin zuen, bere daukane bustanakin, neoprenoa zulatu eta zulora. Eta tipoa, duela urte batzuk hori hartu zen,
Doolittle doktorean ero agertzen da, eta Doolittlek ulertu zen animaliei, ez? Eta gana agertzen zen, bera, hemen dago kokodriloa, eta kokodriloa Doolittlek entzuten zen kokodriloa. Koskabiloak ekutzen ari zait, eman behar dio koskada bat, ea urbiltzen den, ba! Eta, bueno, tipo hori, holako mandarrei batek, zulora bialdu zuen. Ba, bueno, kontu zibili olako gauzekin, ez? Eta gero badau bat, behi arraina ditzen dela, pez baka nik ez dagoen ezagutzen, eta esaitxas liuratu dauken koloriekin, ze dauka oso kolore deigarrixak eta politxak, holan gertatzen da, lorekin eta landariekin bai holan gertatzen da, ez? Oso politxa dilela, orduan horrek erakarritzen dut da ikutzia gurosu eta hurbiltzia gurosu, eta jaz! Horrek gero posoia dauka. Naturan niri beti erakutzen didate. Animali bat, igel bat, erolako zerbait, kolore biziekin baldin badago, ez ikutu inoiz. Horregatik nazni hain posoitxua, hain naiz polita. Ez, kolorea, ze polita eta ez polita ondoko. Nik ez dut esan polita izan behar dela. Kolore biziekin. Kolorea justo gaur dana pastela, sabes? Txuri-txuria. Ni nago bizia, ni nahi zolan pixkat gaur... Ez, baina hori, animaliak egiten dute, beraie baina handiagoa diren, beste animalio batzuek jan behar baituzte, abisu bat esaten moduan, kontuz nirekin, ze ni posointzua naiz. Eta hori, gehien bat izaten da, hemen igelak, gero badaude, bueno, armiarmak, eta horrelako kolore oso bizietakoak, nik, eta nire aurrei horiak utzi, hori ez zikutu. Betxu, nekin nagoen, Kolombian egon nintzenean, joan zen udan, nagoen olako eskursio bat, zan gabez, eta joeten zinen basuan zehar, zan, niken ez dakit segatxekin nagoen. Denizek konbenzitxu sustalako. Eta berak jarraitzen duzu. Bai. Horren bezala esan izan. Eta eraman sustan olako, gabezko animalixak ikustera. Danak sugiak, armiarmak, danik zetako guratori ikustia. Baina, armiarma bat posoitxua da, satarra da, horrek ez dutzu, ez ikutu. Satarra da, azuk, ez duzu hori ikutzia gure. Baina ez hausen olako igel batzuk, txiki-txikixak, poli-politxak, holan zela laranjak, horixak, gorriak, berde, holan... Eta zer esan zizbeten, oiek? Horre dira, armiarma baitxo arrauak. Danik esan, jo, bainzkia, indie politxak? Bueno, gure itxaskarra egozen nahi dan bitartean, bueno, ni pixkat hemen maionesa bat ingo dut. Maionesa normal bat, limoizuku pixka bat, arrautza bota diot, ekilore olio txorrota da on bat. Hori da, saltza arroxan, oinarrixa moruen erabilbizuna? Beti maionesa bat. Bai, ekarrian nuen maionesa egin da, baina jakin da hori horregon barzalak eldi, esan dut, hobeto nik egiten modu bat. Eta batzuk siapea ere botatzen diote, maionesa, egia da, saltza arroza, zakit, mila berzio daude, liburuetan ere ezberdina daude, eta nik esan dagoa, egiten dut, buruan hiltzatutak eratu zitzaidana, eta asko egiten genduena, eta hori bai, maionesa egin da izaten genduena. Oso ondo. Gaur, esnearekin egin alduen, egia esan pixkat aldatzeko, azken aldian, arrautzakin indogu beti. Bai, egisa da. Bueno, esniakin egin gauen, nik uste denboraldia zien edo egin dugu, olako laktonesa bat deitzen dana, ez? Bai, baina ikusen zule berria duzkagunez, Patri, horregatik, igual beraien dako. Egunera. Bai, behitu, egin gehike olako... Urrengorako ingo izu. Ez dakit zuek ezagutzen dozuen olako arrain posoitxurik edo, bidali guzue email bat txorienea bildua eitb.eusera. Bateon batek esango da, bueno, niretako posoitxua ez dakit, igual, bakaiagoa da, ze batzuk igual audiko da alergiaren bat edo, ez? Itxaskitxei, otarra iskei, eta jendeak ukitzen dago alergia, beraz, hori be, posoitxua izango da, pertsona batzun dako. Bueno, esaten dute, nik ez dakit, kozinatu gabe, txipiroien daulagarroen da tinta beltza, txipiroiena, kozinatu gabe, ez omen dala oso digestiboa, ona ez dala. Kozinatu inbar dala beti. Ez dala berdin, ez dut esaten saltzen dutena, beraie daukatena, zabaldu txipiroiak eta... Hombre, ez dut pentsetan inobezek hartuko dagoela hori da janingo dagoela holan, ez? Ez dut pentsetan. Igual pentsako da norbait, hoi izango da saltzia, ez? Tomatiak inda dana, ez dakit, baina nik ikusi izan ditut, ospinolio bat, eitea horrekin, txipiroien tintarekin, eta ospinolia nik egin izan dut, eta beti poteko saltzen duten txipiroi tinta horrekin. Baina ez da omen da berdina. Bestea, hau, ez da, pasterizatua dago, eta, bueno, baina gordina, gomendatzen dute, ez da gitzeatik, ez da la jan behar. Adibili horrekin beraz. Bai, espada, bai. Bueno, maonesa... Kuntxuan.
Bai. Listo, hau inda daukau. Eta, hau ere, gure itxaskabra itzaldu ingo dut, utziko dut hor minutu batzuez, eta ero, atara ingo dut, sos maionesa pixka bada, zako. Nola jartzen dien, hauek. Nik badukat. Ez. Ta oin? Oin, agian bai. Oin. Ez. Goxua. Ez daukazu. Bale, orduan saltza rosa egiten joango naiz. Oso ondo. Horen, saltza rosa, taberna batzutan eta ataratzen dago, patata bi saltxakin eta izaten da normalien, maonesia, da ketxupa, nahaztuta. Baina horrez gain, badauka, patxara purtxo bat, dauka laraina zukua, segisa duka. Nik tabaskoa beti bota izan diot, eta izan dudanean perrin saltza ere botatzen diot. Perrin edo Worcestershire. Bai, perrin zerraza bada, esatea. Worcestershire kosta itezen diri, esatea, horretik esaten du perrin. Sukaldaritza nino horreztuzu, berez teoria da Worcestershire. Claro, eskatzen duzunerako, zerbitzariak 3 buelta inditu sukaldetik jangele da. Pasatuko dira zu, Perrin saltza da askoz berraxoa. Bai. Orduan, esan dako, hau izango zan, toane bakizue, antxoa lehorra daukala oinarrietako bat, pixka botako diok, niri pikante pixkat izatea gustatzen zait. Bai, bota iuzu. Hori, saltza rosa eta, nik betidanik, igual patatakin, batzutan, eta beste otarrexekin. Horrek, otarrexka koktela bebai, olako plater klasikoa da, ez? Bai, hori sartu behar du, garailu batez, zeun bat inote ditu olako hau. Kopatan olan, eta danak igeri itxen, ez? Saltza rosa kopa baten. Hori, klasiko ondixea da, olako, gaur egun igual ikusi da esango zelua, zelako hortera da, eta sukaldaritzan basauzen olako gauzak. Ni bakitu, daukat sukaldaritza liburu zar asko, eta askotan ikusi ditut aspik. Horrek gelatinasko pastelak. Igual gelatinasko pastelak da, hor ilarrak eta ez dakiz bat, pila bat gauza, da horrek ez dakit. Horrek jaten ziren garai batean. Lehen Patrik garai batean, garrantzia handia ematen zion apaintzeari. Osa, dana zan, ikusten, lehen guk, gaur egun pure pat juten zatak jatetxatera, eta patata pure pixkat aldamenean jartzen dizute, lehen maukarekin jartzen zan. Maukarekin, marrazkiak eginda, gainera, arrautza botatzen zitzaion, arrautza gorringoa, patata pure horri, nasketan, da horreko ipea eta ematen zion, eta gainera, gero, sopletearekin, ero pixka berotu eskero, orain kurruskari geratzen zan, eta horrelako gauzak, eta plater guztiak juten zian apainduta gaina, gure hosteleizan erakutzi ziguten, plater batean doan guztiak jateko izan behar da. Balen zema belar jarri ditugu, hartu bara june kalera, zelaian hartu, eta venga, jarri, polilla egin dago, jangarria da, ez, baina oso polita egiten da. Eta horrelakoak, esageratu egiten genituen. Gaur egun egisa da bat, sukaldaritzan be gauza asko, aldatzen doizela, ez? Da, gaur egun minimalismora gehiago jotzen da. Bai. Bueno, hemen txegabiz kolori buruz, ez? Txipirian, tinta, animalixen kolore bizixak, ointxin biduzu saltza arroxa. Arroxa betidanik erlazionatu da, ez dakit, emakumiekin, emakumien koloreakin, ez dakit, emakume batek jazten bazauen arroxa koloreakin, horrek nahi zauen esan, oso femenina zala, ez? Eta gaur egun bebai, horrek bizar xaflak eta bizar xaflak, eta, bizar xaflak, hanka xaflak, inglesa xaflak, da horrek egoten die, batzuk gizonentzakua dienak, bardinak izaten dira. Urdinak. Horrek izaten da impuesto arroxa deitzen jako. Eta batzuk egoten dira urdinak gizonentzako, eta izaten dira igual, ez dakit, 5 bizar xafla, 2 euro, imaginau, ez? Eta arroxak izaten badie, izaten dira 3 euro. Da, askoz begalezixako izaten dira, orduan, nik, igual, erosi izan dutenian depilatzeko olokesa, juetenez, gizonezko horrek bizar xaflak erosera. Eta berdinak izango dira, ez? Itxasten dutena. Berdina dira, baina bakarrik kolori aldatzen jake. Petxo, nik lagun bat daukat. Laguna zuzara? Ez. Eta horrek umea aurdun, bikotea. Bai. Eta esan zioten, neska zaukatela. Eta, neska aurre, neska da, eta bai, neska da. Eta gela, bere gela inzioten. Arroxas margotu. Dana, la arroxas margotu eta eldulekoak, armariokoak, la arroxas da izar. Neska esan zioten eta mutila jaio zen. Bai, betxo. Bai, antza, radiografieta metian kartia holan tapauta ukitzen zauen, eta ez zioten ekusi... Lotxatisa zen. Bai, hori da, ez zioten aurkitu, eta mutila jaio zen da. Nola da nizien, ze tontakeria esaten da izia. Hori da gauza bat,
iruditzen zait, eta gaur egun, arropa bebai, mumian dakota... Hori gainditu indagula, nik uste gaur egun, Gaur egun, Patri, oraindik olakoa nik entzun behar izate ditut, umeari erostearen zapatilla larrosak, ea nola erosi dizkiodan zapatilla larrosak mutikoare. Hori entzun inbertzen du. Nik uste dut horrek, ez daukala zentzu askorik, baina egisa da, koloriek badaukiela, hori ez, errepresentatzen da bela, esan. Hau ez bota, hau da kriston fumeta. Mesedez, ez bota inoiz. Arroz bat egintzazu honekin, lebatza saltza berrian, arrain sopa bat, hau da, arraiz salda bikaina. Ez que broma indotzu baina. Ez jarraitzu, la rosa munduan jarraitxukot bai. Eta, bueno, egisa da, koloriek badaukiela horako esan nahi bat, ez? Igual, gorrixak, gure hau esan holan pasinua, borroka, ez? Pasioa, odola, ez? Bat holan, zakit, gorrixak, ez? Zuk ikusten zuzeo ze gorrixak da, hori transmititzen garai batean, ez dakit horre jarraitzen duen. Kotxe bat erosten bat zenuen, gazte batek gorria erobeltza garestia oasan segurua. Ze esaten zuen, abiadurara deitzen zizula horrek eta ez da gizer. Naiz da zea panda bat izan, ni banuka gorria izan nuen da. Honek ze erakarriko zaitu gorria, ez da Porsche bat, da letxe. Ez dakit. Zuk, ontxe esango zut izen zerrendia, da esango zutazu zuri ze torten gatzun burura. Patri, zerrendia bota baina harinau. Itxiko ostutzen dagoela mamurtzen hauen bitardian botatzen dira zu zerrendia? Baina gero honek ez ikusi internet. Osea, denbora hori gero ez izateko hau kotillatzen ibiltzeko da gero erantzuna esateko. Ez, ona, bestaldera behiratuko, venga. Ok. Bat egin dut eta lantaldea hemen dago testigu, ez dudala ikusi, koloren galdetegi hori. Bai, hemen egonaz ni babesten. Horraino erdunaz da, hor dauen zuluan eratzamarra da. Ona dau. Saltza arroxa, baina, bueno, arroxak ez dut galdetuko. Galdetuko zut, urdina. Zetorten gatzu dura burura urdina? Urdina? Zerua, itxasoa, haundia, ez? Haundia? Haundia, ze itxasoa eta zerua oso haundia dira, orduan ez? Bakea, hotza. Hotza, bai. Ez, urdinan koloria hori izaten da. Hotza eta bakea. Ni bakea igual izango nagoen gixo txurixa, Bai. Ez dakit bakean txorian gatik, edo nik txurixa izango nagoen gixo, ez? Bai. Bandera txurixa atara da. Baita. Berdia. Berdia, natura, bizitza, ez dakit, zer gehiago izan. Garbitxasuna, beti olako loguak eta egoten dinen berdia beti da inguruan, ez? Esperantza. Zeuze, ekologikoa danian eta... Bai, beti ez? Berdia bada, ez da, esperantza behi ez izaten emaita? Bai, esperantzan koloria, bai, izan daike. Vale. Barazkiak garbitasuna. Marroia. Marroia, lurra. Bai, kaka esan bizinon. Ezagutzen zaitut, marre hori ezagutzen daute. Lurra esan marre, bizitza. Txokolatea. Txokoltea. Arroparen kasuan, marroiez jazten direnak atentziorik deitu nahi ez duten pertsonak dira. Nik uste hori grisakin igual pasako dela gehiago, ez? Marroia... Bai, marroia bai, egia da zuolan behiratzen azten da, marroia... Marroia da hippia, ez? Holan, marroia da hippia, ez? Holan, tipo beige, marroia, berdea, holan, kaki kolorekoa, ez? Hori gehiago, bueno, hippie naturaldera igual, doiena, ez? Gorria esan dugu, ez? Baina, ez dakizu ze gehiago otutzen gatzun. Horixa? Horia, ostra, horiakin, horia... Horia zetorten gatzu burua. Eguzkia. Ez energia, elektrizitatea, minionak... Ez? Baita. Eta baina minionak ze diola, bizixak. Banana! Minionak esaten zute hori, oso... Umeak esanetenak, ezke gu minionak asko ikusten ditu. Baltza? Baltza... Bueno, lurra baltza da, bizitza... Bizitza torren gatu burura baltzakin. Bai, guk hemen gaizki identifikatzen du. Negatiboa bezala bai, baina bestea beltza izaten da, iluntasuna, beldurra, iluntasuna txarra alda. doktoretasuna kasu batutan. Iluntasuna txarra alda ba. Ez da, baina, bueno, beltza beti erlazionatu da, sentimendu horreikin. Bueno, baina herrialde Hego Ameriketan da beltza identifikatzen dute, ez bizitzaren kolorea, lurra beltza da. Izan leike, bai. Hemen txuriz juten gara... Kolore guztien... Norbait hiltzen denean beltzez juten da hemen, eta angustiz kontrakoan txuriz juten die, ez? Orduan, hildakoen aipatzeko. Nik beti esaten dut, nire kolore guztokoena beltza dela, nire harima bezala. Bueno, eta hori hona da, txarra? Ez dakit. Bale. Bueno, gure itxaskabra mamurtuta, ze kolore hau?
Txuria, eta txuria erlazionatzen da argitasuna, garbitasuna, niretzako bakea, lasaitasuna, arintasuna, ez? Betxu, bera hiliko dut. Orain hemen, berez, reseta eta neurri hauekin egin da, izango ziren 8 arrautza. Guk, botako izkiogu 5. Hemen esan dugu, ez? Errezeta moldatzen. Bai, moldatzen. Espero dute Juamarik niri parkatzea. 5 arrautza, gero 250 gramo esne gaina, 250 gramo tomate saltza, gatza eta piper beltza, hau. Tomatea, izan bida saltzaia frigituta, edo tomate birrinduakin bai, edo ez? Saltza, frigitua. Saltza. Eta hau lehen, garai batean izaten zen, ohikoa zen olako gauzei, emateko kolore marmolatori, gorrizka, langostan kolorea eta hori emateko, olako trampanto joantzeko bat eiteko. Hortako erabiltzen zen lehen gehiago. Osa, asko erabiltzen zen olako gauza. Erabilgarra izan koloria emateko, baina zaporia ematen dio, baina ez da inbestekoa. Gatza, piper beltza, buelta batzuk, bildur gabe. Eta zein da zure koloreriko lan gustokuena? Baukotzu bat? Morea asko gustatzen zait. Morea? Bai, kolore morea asko gustatzen zait. Ni morea beti feminismoak ilortzen da. Bai. Emakumiekin, bai, ez dakit. Ba. Gure kolorea. Ba, ni morea gustatzen zait. La roxa baino? Kamiseta pila bat izan ditute moreak, eta more kolorea gustatzen zait. Eta ero, erropa urdina, bebai, oso mutila naiz. Eta ez dakit. Ez daukatu lan behi hau lan, noin bertan bat bezala. Eta uste dozu koloriek emozioa edo adierazten da biela, ba, igual jazten zara zuelan egun tristia daukazu da... Zata dute ze ikusi, ematen, ez badaukala, garrantzia badaukala, ez? Ez dala toki batera juten zenean, nahita egoten direla kolore baten margotuta, eta segun zer... Bai, baina jazteko eran nik ezakit, igual hori altzau da harrapatza duzun lehenengo kamisetia jarri da horrek, ez? Ni gainea beti, etxean beti ni nahi lehenengo altzatzen, orduan beti iunetan irekitzen dut armairua, baki kamisetan non dauden, sartzen dut eskua, pum! Eta lehenengo hartzen dut, eta gero bikote zei, horrek ez du jotzen horrekin da, bueno, berdin da. Kolore bardina dauke isa, saltza arroxak eta... Bueno, ba orduan oin, honek, horrela, plak, beteko ditugu, goraino ez, egera honek pustu egiten da pixkat, Maria bainuan, hau da, ura botako diogu, eta esan dakoa, 160, 170 gradutara, 35 minutu. Atera, eta ostutzen danean, saltza larroz horrekin, zerbitzatuko ditu. Oso, no? Eskontzetako patri klasiko handi bat. Eta lehen esan duzun moruan, ez? Patata puria aldamenea etorten zana, mauka egin da dena doktore. Bueno, hemen pixkatu lan betetzeko, eta egia da, hau bai dela Euskal Sukaldaritzako klasiko handi bat, inoiz faiatzen ez duena, eta ikusi duzue, erresa dela egiten. Itxaskabra, pastela. Da hori zigorrak esan dauen lehen, igual budin baten oran karratu luzenga baten atarten zen, eta maonezea da gainetik, ez? Bai, iguruan ero bai, baina ondo, gaina maionesaz ondo bustita. Eta hau, igual ez tozu esan, ostu inbidala, ez? Bai, nik epela, ez dut probatu inoiz, baina bakit egin zuela berzio bat arzakek hau epele. Bai. Iten zuena hau indabero, plantxati pasatu. Plantxan daulako teia batzuen gainean moduan edo. Jarraitxu. Bai. Esan dut zute aste honetan Donostin nagoela eta hau erungo eta taper moduen? Bai, noski. Juleneaz burrukatu, baina usten dizu nik ustut. Ero ez dela, eta nik zurea eramango duz, zureak ere itxura txarrek ez dauka, Patricia. A ver, change, aldatu. Eta gainera, niri epela da. Iepa. Hemen txaukat, aragixak asunetan ez da kabrarrokana, txangurruana da. Bai. Baina nik ja etxetik ekarri dut, hau atarata. Osa, ja egosita eta mamurtuta. Bai, egosita eta marmurtuta. Hau gainenik ez dut etxian egin, ze alferra naukan da, errez da asko naukan aste honetan itxeko. Berez, errez aldera jodot. Eta hau ja, sartzen dago lan izostuta, orako bandejatxo batzutan eta, nire hausoko gauza izostua da saltzen dauen denda baten. Gau denda bat, bakarrik. Dari izostua saltzen dauen. Horako badu, derri guztietan. Garbitxu muturre. Oi, non dago aplikazioa?
garbitu ditut zuak. Gaur eske deskartatu imar dut, gaur gauza bat egin dara. Ai, bueno, kontako zuzela ningoten, ze nik ingotena da epelaldera jo, ingotena da lehengo kasolatxa baten jarrikot, soja saltxa eta azukria. Horan joango naz, apurtxo bat murrizten hori saltxa moruen joango da bukaeran. Ostoria zabaldu eta jarrikot aragisa, gazta, bildukot ostoriakin, margotukot arrautz gorringuekin eta hori erregingot 20 minutuz 180 graduan. Eta gero bukatzeko zerbitzatukot izokin arraba batzukin eta soja saltxa lodi horrek. Vale, oso ondo. Bai, horan joango da, titau. Ba, bueno, lehengo kasolatxo baten, hori esan dakua, jarrikot soja saltxa. Osa, gazi gozoa izango saltzen gozuna, Bai, gixo gozoan ikusten dute. Ze soja saltxa jabauka gazixa, baina nik uste dut azukriakin naztuta. Bai, da hau jarriko, hori zu motelian da joengo da, apurtxoka, murrizten eta loditzen. Oso ondo. Bueno, txangurrua oso gurea da, eta da, hau bai dala, bueno, egin genituen... Txangurra pastelak eta itxen dira hori, Karrarrokan pastela inusen moruan, txangurruan aragizakin. Txangurruana, eta txangurrua Donostiarrera labean erreta, hori da klasiko handi bat, Euskal Sukaldaritzakoa, hori ere klasikoen egunean sartu aldugun errezeta bat, betikoa, eta gainera bere oskolean, eta hau da, nik beti jendeari lagunei aipatzen didana, esaten duanean, Tailandian egon ginen, eta arma jan genuen, eta kilkerra jan genituen, da, Txangurrua zer da? Txangurrua da arma erraldoi bat, hileak dauzka gainera, pintxo pila bat, gozua, bai, oso. Hori jantzaren lehenak gozia guiko zaben. Lehenak, bai, adorea gota behar zaio, lehen gota bintze bildurra eman behar zion horrek, eta gero, bueno, suposatzen du jantzuen aurrenak ordina jango zuela, ez zuen horrela laberik ez zuen izango. Baina, bueno, txangurrua egizan, ez da, ezautzen ez duzuen entzako, hor, teoria pixka bat, emiak arrak baino hobia dira, aragi gehiago ekartzen dute. Gero, garrantzitsua da pisua hartzia, eta ikusi iten da, eta gehien pisatzen duenak, normalean horiek izaten dira daukatenak aragi gehien, eta emia eta arra jakiteko zein dan, buelta ematen diozu, eta hemen daukalan bustana moduen altzatzen den gauzatxo bat, istua daukana mutila da. Eta holan, abaniko zabal bat bezala daukana hori emia izaten da. Zorrera ematen ditu gordeta arrautzak, emiak. Eta hori izaten da holan. Gero egosketako garaian hori, kiloko ero kalkulatzen da 12 minutu 10 hortik, segun nola kozinatu behar duen gero, eta egia esan lana badauka gero garbitzen. Hori kiloko da. Kiloko denbora hori, baina gero, izaten ba, hundi kilo eta pikukua ere, minutu bat ero bi gehiago eman da nikua izaten da. Oso ondo. Beitxu, nik aukeratu dut, hau, gazta jarriko oinarri bezala gure ostorian. Eta hau gaztian nik hartu dut iparraldeko bat, dala gazta hauntzana eta ketua. Oda, nire gaztarik guztoko nerderikua. Oso gozua dau, baina gero etxetik aukitzen duzuen xaflak. Nire berdin jartzen duzuen. Baina gero gainetik joengo da, hau aragisa, ez? Eta txangurrua gaztarekin, bitu, hau bai ez du dela... askotan esan da, 30 urte sukaldaritzan da, oraindik gauza probatzeko dauzkau. Asmatzen die. Bueno, joeten da, azkenean, eske ostoriak ez dauka misteria hondirik, azkenean betegarri xeia gozua dau, hau bakarrik, hori txangurruan aragiz mamurtua da, ez dauka inungo beste osagairik. Piper bete batzuetan ere bikaina geratzen da, txangurruakin egia zen Euskal Herrian hainbat eta hainbat errezeta ditu, eta egia da, presioan da, bere prezio dauka, ez da merketakoa, baina haragi aldetik fineneretakoa bada. Eta ontxe, arrautza daukau hemendik. Bai. Eta arrautzakin egin gotzau. Hemendik puntetatik batu, gero ostoria beste laukisa hemendik gainetik, eta hau lehen empanadiekin eta itxen zan moruan, sardeskatxo batekin, zapaldu izteko, ez? Da izten, joan, gutxinaka. Txako tondoikan eskaladako hau, zakora. Hor, bakizu, Patrizia, kentzeko onena zer da? Zer da? Berriro joate egitera. Ez, berriro joate egitera. Bai. Bai, joate mazarete, esan genizu, 11 minutu ero, eta emozionatu bazarete, eta nahi gabe 11 baino gehiago indituzue, eta beharrezten erritmoan da, hankako minak ero, kalambreak ero, agujetak izaten baituzue. Kalambreak aukitzen baitzuzu juan medikura, kalambreak segun zenbatekoa, hori da, kalambreak igo itxez ezizula bolak. Honena da, urrengo honean berriro jotea, suabe, agian, hasieran kosta iten da, baina hor, aktibazio bat behar da, odola mugimendua egotea, hor dauzkagun toksina guztiak eta botatzeko.
Azkenean, agujetak hori dira, horre kristalak egin dira, eta apurtu dizkidute gure zuntzak, eta orduan jun behar gara berriro ariketa egiten. Eta gogorra izaten da, baina poliki pasiatu zazue, hasieran koste ingo zaizu, jungo zate holan txiki likuatre moduan, eta gero ja ikusiko zuen, hola, pixkanaka, berrezko hartzen zoazten. Bueno, erreztago eske ostauka misteria hondirik. Hau, labin sartuko gontxe. Vale. 20 minutu. 180 gradutara, eta jaten gatoz, ikusi zuzelako eska gaur. Olako gustatzen zaizkigu. Errezeta askarrak, goxuak, eta errezak. Ba, listo. Eta, bueno, txorienen, ibili gara, egun honetan, hau zapaiak erretzen. Bai. Da, orduan, ja, apur bat, nahikoa da. kantzauta gauz, errekuperazioa bila dugu, horregatxik bat sartu dut, oinala, bueno, ordutxo bat edo, da, ja, epeltxo da. Honekin ez gara erreko. Ez gara erreko. Seguro? Ziur, tramparik ez egin, Patri, mesedez. Ez tengo tramparik, benetan. Beitxu. Holako bat hartuko, holan erditxik. Gitarteko modua maita, holan, kak. Jateko. Horako empanada bat bezala, be? Bai. Ondo joengo zan da, jarriko. Hemen txe, da, esan dakua. Hemen hartu dugu. Sojan saltzia. Holan ja, lo dicho dauela. Bai. Da bingo bolan. Apur bat. Gainetik. Kombinazio berezia azkenean, txangurrua, gaztaia, ostorea, soja saltza, eta izokin arrabak. Bai. Hemen txe jarriko zagoela. Gainetik batzuk. Hau da, gure txangurro pastela. Hau nola jaten da? Hau, igual labantxo batekin bai, ostori apurtzeko edo holexa. Holan. Hau, saldexia sartu da jazta. Etxean bezala, Hau da gure etxe, hau da gure azukatia. Bai. Gazta nahi duten harrapatu, baduka da ez. Hor erditxik, badakione. Ba, espada, Patri. Arrautzak, saltza. Itxasoa, horrengoz gaientzen da itxasoa. Baina, puntu ketu hori gazteiena bai bauka. Gero, oi ba. Sorpresa. Baina, benetan, gero papatean etorri zaitu honen, pum. Eta saltzan puntasua, benetan. Bau, sorpresa torrean bezala, bixarko bai, beste sorpresa bat. Geratzen. Agur.